Ibi. Bokadioan ez ez. Bai, ezkazu tortilla barietuk, xolomo azagin, xolomo piperrekin. Beste hori, daiola hori zera ba. Hori bokadio izango da, ero? Bai, baina hori ez da zutzeko moduko, Zera ez da ganetako modukua. Zeroko ba. Era katazko, ero? Arrakotzea, miura gana dira, jo? Ba, horretako nahikoa pa. Guakosta zeukan. Zaiak. Zeur galo? Bai, zeunak. Dione ez iturri garrez, Aixo eta do? Daiola bat nahiko bat, bale? Bale. Che, ¿estás seguro? ¿De verdad que querés una dayola, loco? Dayola zan duzta? Bai, gizahua, jakingo balu. Aizu parkatu, ez dut uste aukerarik onena egin duzunik. Daiola bat ez da jolasteko. Zerauka ba, bomba atomiko matala. Hala, laia zupagien, ¿Ya se brindó?